Martetik bi zomblin etorri ziren Lur planeta ikertzera. Horregatik horiora joaten gara, bai. Oso ondo, baina bere koordenadak jakin behar ditugu. 43 gradu eta 17,26 minutu iparraldera eta 2 gradu eta 7,32 mendebaldera joan behar dugu. Jupi, bai, iritsi gara! Hala, leku itxusia. Eze txantxa dela oso polita da. Oso ondo, guazen ikertzera! Bai, goazen, nora? Aurrena, eguna eta gauetaz hitz egingo dugu. Lurraren alde batean eguna da eta beste aldean gaua. Hau da, eguzkiari begira dagoen aldean eguna da eta bestean gaua. Orion, eguna da. Lurra bere buruarengan multaka dago. Hori errotazioa deitzen da eta 24 ordu irauten du. Jada badakigu nola sortzen diren egunak eta gauak, baina oraindik ez dakigu zergatik egiten duen urak gora eta behera. Egia da, baina harko horri galdetu diezaiokegu. Zergatik egiten du urak gora eta behera? Uraren fenomeno natural horri marea deitzen zaio. Marea gora dagoenean ura igo egiten da, eta marea bera dagoenean ura jaitsi egiten da. Hori ilargiaren eta eguzkiaren kokapenagatik gertatzen da. Eskerrik asko! Bi zomblin sakorian daude, baina batek Kanadara salto egingo du. Ni banoa. Nora? Kanadara. Agur? Ei, zu, etorri? Baina, nola? Paralelo eta meridianoak erabiliz koordenadak 56 gradu eta 7 minutu ekialdera eta 51 gradu eta 19 minutu iparraldera. Banoa laguna? Yep. Orain bi zomlinsak Kanadan daude. Badakizu Roma noala? Bai, oi suertia, eta zerta? Real Sociedad Roman kontra ikustera. Bale, ondo pasa. Agur. Agur! Baina, jasi da partidua? Bai, ez dakizu hemen ordu bat gehiago dela. Ez, baina orain bai. Guazen partidua ikustera. Guazen! Hau parreala. Goazen Kanadara. Gogoratzen zara leheno Lurra planetara kagentozera ikusi ditugun asteroide hori denak? Bai, nahi duzu jakin zer dire? Bai, noski, goazen galdetzera nasa estaziora. Kaixo, zer nahi duzu jakin? Jakin nahi dugun gauza, espazioan zeuden asteroide horiek zer ziren. Bai, asteroide hori zabor espaziala ditu zaie. Zabor espaziala erabilitako koheteak dira, ezin diren ez berrerabili zabor espaziala bihurtzen dira. Eta gero hori nora joaten da? Zabor espaziala Nemo puntura joaten da. Zer da Nemo puntua? Nemo puntua lurretik urrunen dagoen puntua da, eta oso arriskutsua da ez delako ikusten. Junite gaitun. Eharra ideia. Nun ziok? Etzekinat? Bilatzen saiatzen gaitu. Bale. Etzion ezer hemen, noa jute gaitu noain? Argentinara ondo? Earki? Gero Rosariora iristen dira, eta monumentalan esertzen dira, eta lurra nola den kutsatzen hitz egiten hasten dira. Joder, gizaki hauek zenbat kutsatzen duten beraien lurra. Egia duzu, adibidez argia, jolasten ematen duela ematen du. Eta hura, ez dute zer zaintzen. Estralurtarrak kaletik ibiltzen ari zirela konturatu ziren etxe batetik argi gehiegi irteten ari zela, eta atentzioa deitu zien. Ikusi etxe hori, argi gehiegi irteten ari dek. Egia arrazoi dun, hori ez den normala, argi gehiegi erabiltzen din. Goazen ikustera ea zertan ari den. Guazen! Gerturatu zirenean ikustera zer zegoen, konturatu ziren argi asko erabiltzen zuela. Argi naturala erabili beharrean, berak etxeko argi guztiak piztuta zituela eta alferrik zen. Geroxeago konturatu ziren arropan ere asko kontsumitzen zuela. Egunero etxera etortzen zenean arropa poltsarekin etortzen zela. Pertsona denako geladia? Ez, munduan pertsona ezberdin asko daude, eta hori pertsona mota bada. Badaude pertsonak ondo egiten dutenak, eta horiek homofobia, nola zen? Homoresponsabilduz. Hori da. Eta ze egiten dute? Adibidez, zaborra bizitzatzen dute, garraio publikoa erabiltzen dute, janari ekologikoa erosten dute, eta beste gauza asko egiten dituzte. Pertsona horiek oso onak dira, eta munduan horrelako gehiago behar dira.
adibidez pertsonari zu izan altzara. Bai, eskerik asko, ez nekin informazio esango gatxu hau. Egoten jagen gehiagoan mesedez gehiago esplikatu. Agur! Bai, agur! Aizu, Axel, ba aldakizu zer den GH-a? Ez Nora, ez dakit zer den. Zer den GH-a azalduko alzeniguke, mesedez? Bai, noski. GH da herrialde batean gauza onak sortzeko eta CO2 xurgatzeko dagoen azalera. Eskerrik asko azaltzeagatik, hurren arte! Ai ama, benetakoak al ziren? Hau izan dena, lur planeta oso zikina zion, da horregaitik niban itxan nire bizitzara. Ez, mesedez, ez jun, zu gabezti izango berdina. Baina eski hau oso zikina zion, nik hemendikan juni nahi dut. Mesedez, asko maite zaitut, zu gabezin dut bizi, asko maite zaitut, mesedez. Barkatu, baina hau nertzat etxiokin da. Axel, mesedez, hemen gehatu. Nahi batzu musutxo bat eta juniko geha. Mua! Ni hemen gehuko nauk, munduari laguntzen eta mundu ezagutzen. Axelen gati! Agur!